100 urte bete ditu gaur Timotea Kortabarri Aramaioarrak eta familiarekin ospatu du eguna, familiarekin eta Gasteizera bisitan joan zaizkien udal ordezkariekin, unkituta eta bisitarekin ezustean harrapatuta pozik hartu dute senide lagun eta udaletxekoek Gasteizen, han bizi da eta bera. Nahiz eta jaiotzez Aramaioko Arraga auzokoa izan. Ohi moduan, sekretu bat galdetzea izaten da alakoetan ohitura eta hark erantzun argia, osasuna. Zinek esplikado. Osasuna eukidotela. Osasuna eukidezu. Osasuna ba, horixe sekretua, Timoteak dio zaindu gutxi zaindu dela, berak osasuna besterik ez duela izan, eta lana, bizitza guztian espaitu besterik egin, etxeko lanak eta hortukoak. 3 seme alaba eta hainbat iloba ditu Timoteak eta familiakoen artean ospatutako eguna izan da gaurkoa. Alkatea bera eta ongizate zinegotzia joan dira egoitzara eta Loreak eta Manex Agirreren bertso bat idatzita duen kuadroa oparitu diote. Ospakizuna borobiltzeko Aramaioko dantzariek egin diote dantza. Denbora gentzi zaituzu, mende bat duzu zure mendean, mende bete dituzu, maite zaitugu